Maiabiko eskolako ikerlari gazteek akuaponia sistema bat sortu dute. Zuzenean egingo dugu konexioa haiekin, ikerketaren inguruko informazio guztia ezagutzeko. Kaixo ikusentzuleo, gaur egungo arazo handienetako bat uraren kutsadura da, eta hori gero eta larriagoa da. Uraren kalitatea etengabe okertzen ari da, eta horrek eragina du gure ingurumenaren osasunean. Baina zenbateraino da larria? Etxeetan ur larregi erabiltzen dugu sarritan. Eta ura berrerabiltzea zaila da. Uraren baliabideak mugatuak dira. Eta kutsadurak horretan eragiten du. Horrez gain, gehiegizko arrantzak itsasoko ekosistemak hondatzen ditu. Arrainak ez dira berriz ugaltzen, eta horrek kutsadura gehiago eragiten du. Baina, badago irtenbide bat, akuaponia. Baina zer da akuaponia? Arrainak eta landareak elkarlanean bizitzen diren sistema da. Arrainen hondakinak landarentzako ongarri bihurtzen dira, eta hori esker landareak hasi egiten dira. Aldi berean, landareek ura garbitzen dute sistemaren oreka mantenduz. Gure eskolak akuaponia sistema bat sortu dugu. Hona hemen gure esperientzia. Akuaponia sistema martxan jartzeko hainbat material behar ditugu. Akuario bat, ondorako harriak, lorontziak eta landareentzako sustratua, haziak, testak, arrainentzako janaria, ur egokitzailea, pH-a gehi poltsa eta salabardoa. Lehenik eta behin ura prestatu dugu, akuarioa ur garbiarekin bete dugu eta ur egokitzailea gehitu diogu, arrainentzat ingurune egokia sortzeko. Behin ura egokituta arrainak akuarioan sartu eta elikatu ditugu. Ondoren, testak erabiliz nitrito, nitrato eta pH neurketak egin ditugu. Landarea gehitu aurretik uraren kalitatea egokia dela bermantzeko. Nitrato kontzentrazioa egokia izan denean, lorontziak eta substratua prestatu ditugu eta haziak erein ditugu. Landareek nitratoak xurgatzen dituzte, ura garbituz, eta arrainen hondakinak landareentzako mantenugai bihurtzen dira. Orain sistema ere bat aktibo dago, baina jarraipena egitea ezinbestekoa da. Akuaponiarekin ingurune jasangarri bat sortzen da. Naturak bere oreka du eta guk lagundu dezakegu. Akuaponia etorkizun jasangarria da. Ura aurreztea gure esku dago. Ingurunea zaintzea gure esku dago. Egin dezagun mundua toki hobea!